Zertan pentsatzen duzu? Zer begiratzen ari zara? Hauste horiek aztu, aurrera jarraitzea da onena. Baina ezin ditut burutik kendu nire arazo berak ta beraz. Askatasuna lortzeko beste leku baten giltzaperatzen naiz, ta presoa bezala sentitzean askatzen saiatu behar gara. Zure begiak begiratuz, abestion bat abestuz, ta zurian lastanduz. Apuntan ezazu burura, ez daukat beldurrik, etxera nahi dut buelta hau bakarrik. Nahi duzuna alza izan, beti errepikatzen didate. Bena oso erresa, beti marrazten dute. Baina ezin ditut burutik kendu nire arazo berak ta beraz. Askatasuna lortzeko beste leku baten giltzaperatzen naiz, ta presoak bezala sentitzean askatzen saiatu behar gara. Zure begiak begiratuz, abestion bat abestuz, ta zure ilea lastanduz. Apuntan ezazu burura, ez daukat beldurrik, etxera nahi dut buelta bakarrik. Askatasuna lortzeko zure barnean begiratu behar da. Besteen menpe hartzen baduzu, barkatu ezinezkoa da.